Ibilbidea ikusten duzue, ia erabat laua da, bereziki azken kilometroetan, beraz, potentzia handia garatzea ezinbesteko izango da eta aerodinamika bikaina izatea ere bai. Horrelako ibilbidetan txirrendulariek sekulako garapenak aukeratzen dituzte, oso luzeak, oso gogorrak. Jodezagun txirrendulari batek 58 hortzeko platera eta 11 hortzeko koro aukeratzen dituela. Kadentzia bestalde minutuko 100 pedal kolpekoa izaten da. Biak uztartuta sekulako abiadura lor daiteke. 66 km ordutik gorako abiadurari buruzari gara, baina aldi berean izugarrizko potentzia garatu behar da. 500 batio inpustu ere. Potentzia garrantzitsua da, baina baita aerodinamika ere. Espezialistarik onenek, Renko Benepolek esate baterako 0,5-0,7ko koefiziente aerodinamikoa dauka. Aldiz, bizikletara hain ondo egokitzen ez zirenek 0,21-23 edo garai batean bezala 0,26koa izan dezakete. Horrek esan nahi du, 100 batio gutxiago lantzearen kaltea izan dezaketela, edo beste modu batera esan da. Potentzia berbera garatuta, abiedura motelagoa lortuko luketela. Beraz, lehendabitziko etapa irabazi nahi duen txirrendulariak ezinbestean bi ezaugarri uztartu beharko ditu. Sekulako potentzia eta aerodinamika